Prentzaurreko honetan agerraldia egingo dugu euskal gizarteari zuen bitartez datorren urtarrilaren 11an Bilbon eginen dugun mobilizazioaren deialdia helarazteko. Beste behin ere, euskal gizartearen zati handi baten aldarrikapenak itxaropenez beteko ditu Bilboko kaleak. Gaur, euskal gizarteari gogorazi nahi diogu azken 10 urte hauetan konponbidearen, elkarbizitzaren eta bakearen aldeko lana izan direla sareren ezaugarri nagusiak. Eta halaxe izango direla aurrerantzean ere. Gure mugimendua sortzean jarri genituen helburuak lortu arte alegia. Konponbide integral bat erdiestea gure herrian, indarkeria eta sufrimendu urte gutxitako ondorio guztietarako. Prozesu honetan premiazkoa da orain behin betiko irtenbide justua ematea euskal preso, erbesteratu eta deportatuen gaiari, bai eta tratamendu justua ere indarkeriaren biktima guztiei. Arazoak handiak naiz txikiak lotuta egoten dira eguneroko goraberekin eta batzuetan utzalak dira eta beste batzuetan historiaren norabidea alda dezakete. Arazo horietan guztietan ziklo bat betetzen da. Sortu, garatu eta konpontzea. Edo ezerrez egitea. Konpontzen ez diren arazoak ordea gaiztotu egiten dira eta gizartean sakondu egiten da arrakala sufrimendu handia pasatu ondoren elkarbizitzan aurrera egin behar duen gure jendartean. Arazoetako batzuetako soluzioak aurkitu dira. Gatazka luze honen beste ondorio batzuek aldiz, oinazea eta bidegabekeria eragiten dituzte oraindik ere. Ondorio horien artean nagusietako bat da euskal presoei ezartzen zaizkien salbuespenak. Haien eskubideak urratzen segitzen dutenak alegia. Eta desagertu zenetik 6 urte igaro badira ere. Behin betiko konponbide bat behar da, beraz gai honetan ere. Espetxean, erbesteratuen eta deportatuen auzirako konponbide justua lortzean lagunduko digu denoi elkarbizitza sendoa eraikitzen. Eta horretan lagungarria izango zaigu, halaber gure herrian sufritu ditugun indarkeria guztien biktimei aitortza eta babesa ematea. Biak ala biak gure herrian betiko elkarbizitza lortzeko nagusiak baitira. Indarkeriarik ez egotea ez da nahikoa gure herrian konfrontazioak utzi dituen bidegabekeriak bukatutzat emateko. Euskal gizarteak gainditu ditu sufritutako bortzazko egoerak eta garaia da bizitzako konfrontazioaren emaitza diren bidegabekeriazko egoerak ere gainditzeko. Euskal gizarteak eskuzabaltasunez, zintzotasunez eta erantzukizunez azken hamarkada honetan erakutsi du posible dela askatasunaren bizitzea eta aurrera egitea. Ahaztu gabe baina, gorrotuan tematu gabe, zaren lanean segituko dugu agertoki hori lortzeko eta bake justuaz hitz egiten oraindik usten ez diguten korapiloak askatzen lagunduko dugu hemendik aurrera ere, lehenbezela. Askatasunean eta bestearekiko begirunez bizi eta jarduteak elkartzen dituzte, elkarbizitza eta behinbetiko bakea. Helburu hori amets bat baino zerbait gehiago da. Euskal gizartean lortu behar dugun gutxienekoa da. Eskubidea dugulako urrengo belaunaldiei guk gure aurrekoengandik jaso genuena baino gizarte hobe bat usteko. Horregatik guztiagatik helburu hori lortzea gu guztion kontua da. Eskubidez ari gara, giza eskubidez ari gara eta hori da hain zuzen ere euskal gizartearen gehiengo zabalak batzen gaituena. Datorren urtarrilaren 11an beraz, Bilboko kaleak euskal gizarteak guztioi eskatzen digunaren adierazpen argia izango dira. Ordua da, behin betiko, konponbidearen, bakearen eta elkarbizitzaren unea da.